pentsatzaileak ez bagara, osotasuna bere burua eraldatu eta pentsatzeko gai, kosmosaren infinituak harri txiki flotante baten indarrak erakarririk, eta izar xumeenaren beroak mugiarazirik. Den guztia usteltzera kondenaturik denaren jakitun, baina gure ordua iritsi ez denaren esperantzara lotua. Konbentzituta gure mugimendu historikoak ez duela bere garapenaren gailurra jo, eta gure potentziek edertasunaren maila